Ito freska. Eta nola zagoa. Bueno, zergatik hartu bezute parte liratoian? Ba, bueno, alde batetik ondo pasako dugulako, ekintza politiko bat egiteko lagun artean, eta bestaletik baita ere garrantzitsua iruditzen zaigu emakumeen eskubideak aldarrikatzea orain minez baino gehiago. Taldean atera zarete, erabak sei lagun, oinez. Bai, eta bueno, gasko preparatu. Eta hor dugun, hori esan genuen, hori pasutxo bat emateko elkarrekin, eta... Eta gero, hori pasau bukatza onjuntara eta hartzea, eta hori elkarrekin horteko ere bai, ni plan hona. Bai, azkenean aurten aplikazioa egon da, ba, bueno, ez aukera bada baita ere, ez modu batea, parte hartzeko bilatzea, ez urtero bezala korrika, eta horrela bezala parte hartzeko Eta zei bilbideari zarete egiten? Ba, sigea Otena Mara Platan, eta ingo dugu Ibaizik Anjun, gero Sagoesera nion, eta gero Buelta ingo dugu, eta gero, bueno, kontu dugu, bueno, ba, tabernetan, ez. Gero hori da, hori.